para avanzar en una convivencia plena que pasa por el reconocimiento de todos los sufrimientos de todas las víctimas, incluidas las de la dispersión, y también pasa porque en esta sociedad lleguemos el día en que no haya presos políticos vascos, ni exiliados, ni deportados. Gaur, Hego Euskal Herriko 11 hondartzetan mobilizatzen ari gara euskal preso iheslari eta deportatuen etxeratzearen alde. Hondartza hauetan eskatzen ari garena da, Euskal Herriak elkarbizitza agertokietara jauzi egin nahi badu, ezinbestekoa dela gatazkak utzitako ondorio guztiekin amaitzea, eta ondorio ez ari garenean noski, batetik biktimek horrenbeste behar eta horrenbeste merezi duten aitortza, egiaz eta erreparazioaz ari gara, baina argi utzi nahi dugu ezinbestekoa dela elkarbizitza agertokietara jauzi egiteko euskal preso iheslari eta deportatuen auziaren behin betiko konponbidea.